positiboki, beti bezala. Atzo arratsaldeko 2etan geudenean prestakutzekin, zen hori katastrofe antzekoa euriagatik, aguantatu du, gauean egin du pizka zirimiria, baina aguantatu du, jendea gustora pasatu du, kontzertuetan, igoretan, kriston lokatza, baina bueno, oso positiboki, zen azkenean Arabako minbiziako elkartea kriston jendea da, daukaten arazoekin, esan dugu, transmititu digute gauza polita, haien burruka, gure burruka egin dugu, eta espero dugu diru polita ateratzea, zeren daukatenarekin, haiek guri esan digute Marta Eire Amurriokoa, ezagutu dudala aurten, esaten zigun Asier, eskatu egiten ari zaretenarekin, ez badaudu ateratzen dirua ez da ezer gertatzen. Zabalpena eman diezue elkartari eta hori importantea da, beraz, hunkigarria. Gero hemen gaur, Babioko tontorrean ere, Monte Solidarizekin igo gara jendearekin, aurkigokituekin, eta egin diogu omenaldi txiki bat Olentzerori, zen gurekin 8 hauetan etorri da ona beti prest, herrian da jubilatzen da aurten, 43 urte uste egiten duela aurten, ni 45 urte dauzkat, ezagutu dut txikitatik, eta niretzako ere pertsona importantea da, beraz oso polita. Hori, egitengo dugu datorren astean zenbaketa, eta bueno, kopuru polita ateratzen den, baina oso pozik eta gogoekin datorren urtean ja pentsatzen.